Perro. Eta hemen dira, Irakoitz Etxeberriaren agindutara, Oriotarrak, orain 12 segundura ere igo dute diferentzia. Eta Baserrik esan digu, jakina, bandera irabazteko eta ligako lehen sailkapenean goi partean izateko, beste aurkari asko direla, bigarren txandan gogoratu, Hondarribia izango da favoritoa, San Pedro Zumaia eta Arkoteren arteko lehia izango duelarik, eta gero hirugarren txandan, orain artekoak ikusita, polite izan daiteke, Pedreña, Urdaibai, Castro, Zarautz, hortxe dira lauak, eta ikusi egin beharko da hortik ere zer irtetzen den. Baina Oriok markatuko digu lehenengo erreferentzia. Txanda honetan nagusi da, eta ikusi egin beharko da Oriotarren markaturiko kronoak gero nolako balioa duen. Kontutan izan da, lehen etorri garenean haizeak indar gehiago zuela, orain utzi egin duela pixka bat, atertu edo, eta ikusiko dugu arratsalde aurrera doan neurrian zer gertatzen den. Hemen esan digute, normalean pitin bat beheruntz egiten du haizeak, baina jakina, gu ez gara galiziarrak eta estropada ere hau ez dugu horren ongi ere ezagutzen, bertakoekin hitz egin da dato batzuk zuei eskaini bai, baina hemen zuzenean ikusiko dugu, estropada aurrera doan neurrian Baserri baloratu beharko dugu, haizeak nolako goraberak dituen, ez da? Bai, ikusteko modukoa dugu, hori, batetik itsasoan olatu isko horiek, haizean eraginez mugitzen dien olatu itxo horiek, eta gero beste hori, irteerako banderatxo horiek, balizo horietan dauen banderatxoak ere ikusten da haizean eraginez, edo gehiago etzaten den, gutxiago, eta horre pixka bat esaten digu haizean egoera, baina bai, badirudi hori, arratsalde aurrea doan bezala goxatu edo lasaitu egiten du haizeak, eta hori, abantaia pixka bat izango luteke beste txandakoak, ez? Baina hauek ere beren bentaja bat luteke, lehenengo eta hirugarren luze horretan bultza egingo lioteke lakoz gehiagore bai, ez? Hor ikusi berdageo batez bestekoa, baina honi uste dute haizea haitzakirik ez dagoela gaur, eta denak buru belarri lanea aterako direla, alkarrerekiko oso erreferentzi gutxi dauzkatelakoz, eta guk ere izketarako dauzkagulakoz, ez? 12 segundo Oriok Mekos etxeko trainerua bigarren tokian da, Kabo 14 segundora eta Laredo 16ra. Laredo eusten, segundo asko galtzea orain gogorra litzateke Laredoko entza, psikologikoki ere bai, eta eusten alduten neurrian, eta Orioren atzetik Mekos, dena ematen etxean zalen aurrean ari delako, ez da? Eta berak antolatu dute, eta etxean jokatu bere antolakuntza beren esku, eta bere zalegoan aurrean lan txukun egitea, lan txukun egitea, denagatik, eta zailkapenari begira, puntoan altxorrari begira, eta denboraldiari begira, hemen mantendu nahi izate hori, batzuk aurreko puntan egoteko helburua, eta besteak bertan eustekoa, Hor dira Oriotarra, Urko Redondo aurreko lanetan dela, eman dute Ziaboga, bigarren tokirako Mekos, eta rokeriarik ez, Kabo eta Laredo artean oso parean dira. Pitin balenago hasi du maniobra Laredok, baina Kabo behar bada itxiago hartu eta hobeto ekin dio hirugarren luzeari. Hor dira beraz, aurretik Oriotarrak, nabarmen, bigarren Mekos eta Kosta da, baina une honetan hirugarren Kabo. Oriotarren denbora estropada erdian, 10 minutu eta 16 segundo. Mekos entzat 16, 10 eta 27, 11 segundo gehiago. Beraz, luze honetan, esan daiteke Oriotarrek ez dutela horren beste handitu errenta, segundu bat bai bigarren ari, baina tartea ez da horren handia. Kabo da Cruz 15 segundora eta Laredo ere bai. Asko saiatu dira Oriotarrak lehenengo horretan, eta haizearen aurka gero bigarren luzean antzeman daiteke Baserri guztiek izan dutela hor galtzak bete lan luze hori egiteko. Bai, luzeak naiz eta distantzian berdinak izan, hori, batetik nekea gaiantzen juten da, eta bestetik, hori, haizea lehenengo luzean eta fresko zeudenik lanean hasteko gogoakin, lagundu egin diel lehenengo luzean eta bigarren noan laguntza hori aurkako izan dute, eta horregatik bi luzean denboran diferentzia. Hirugarren luze honetan aipatzen dugu pixka bat hemen burua jokatu berdela, hemen haize lagun daukate, eta hori jo niz dute estropa dau hemen buskatu eta bere
bere denborik onena hemen egitea lortu dula, nik uste dut aurrenian aipatu dugun hori, ez? Datosten beste bi txandari begira beak jokuan daukan txanda honetaz baino gehiago, ez? Orduan referentzi hor dago, hauei alik eta diferentzi gehien atera, eta bestean barruan edo inguruan egoteko, beste falta din bi txandakideak egiten duten denboran alik eta hurbilen egoteko, ez? Igual, momentu egokia da, Jose Luis, Oriotarren aldaketei buruz hitz egiteko. Oso kuadrilla sendoa dute, aurten, eta heldu diren gizonak benetan maila haundikoak. Erretzabali buruz, ez dago hitz egin beharrik. Castrotik bueltan, berriz veteranoa, Orion, eta etxe beste ere, arraunlari haundia. Redondori buruz esan beharrik ez dago, Jon Redondo lehen hona zen, eta nahiz eta orain bide moraldietan arrauna utzita izan, maila haundia mantenduko du, zalantzari gabe honek ere, eta maila ona. Eta maila honean baita ere, Getariara utzitako gizonak egia zan kuadrilla haundiarekin egin du lana negu honetan Aizperrok, eta maila honeko kuadrillarekin, Baserri. Jende asko maila honekoa, eta azkenean batzuk fitxak eta mugak dauzkatelakoz bastaktu berrak daude, talde batetik beste taldeare utzi, eta dudarik gabe, naiz eta suplente lanetan egon, lujozko suplentea die, eta ikusi besterik ez dago, gaur gauden suplenteak, ziur asko bila restropada egingo dute, gaur egin duten egite eskantzu eman, batetik, plantilla osoa laguntalde guzi ibili, denak motivatu, denak horren borrokarako leia horretan mantendu, eta batzui jai emanez, deboraldea luzea denez, horre mantentzeko denak, ez. Hortaz, gaur bankilloan daudenak, aulkian daudenak, eta bilarre hongo direnak, dena titularra dira azken finean, eta denan beharra deboraldian zehar, ez. Oriok Mekosi 13 segundo orain, Laredo irugarren kokatu da 18 eta Cabo da Cruz 20 segundora. Pentsa ezazuek Galiziaren arteko lila horretan enolako gora bera duten prestatzaileek. Gaur etxean Mekosari da, eta